iritzi indartzuk bauzko guztiok, eta gure pelikula bazakit favoritonak taula, bai pixkat kalzadorekin edo sartzen saiatzea batzutan ere, baina egia da beti dola, ez dakit, tono positibo eta lagunen artekoa, eta ez dakit, ez dala ezer, ez dakit, igual gatazkak eo sortu ditunik, eta horreke bai zer ikusia du oso gauza anitza izanik zinea eta gustu asko ukita eta kontunu ukita guztiz subjetiboa dan zerbaiti buruzari garela, erresagoa dala beste norbaiten gomendiok edo ikustea, eta igual eba ikustu dituzu pelikula batzuk, igual beste moduren baten etzen itula inoiz ikusiko edo igual aukera bat emango. Bai, eta batzutan igual izan da, niri gustatu zait pilo bat, eta beste bati, nada, ezer, eta, edo, pelikula hau supertxarra da, baina, bueno, azkenean, talde bat gara, eta ezin gara egon danak igual, akordi batean, ez? Eta azkenean positiboa da iritzean hitzak izatea. Azkenean, bueno, nik uste, azkenean demokrazia bat bezalakoa dela, ez? Danak adoz baldin badaude, eta nire ez gustatzen, bueno, nosen pasa nada, aguanto. Film asko ditugu, urte askotako programa bat izaten ari da, azkenean, bueno, si no es ahora, geroago izango da. Ez da zerretatzen. Ikas ditugu, pizka bat, bestei leku ematen ere, batzutan bai gertatu izan zaigula nik neuk. Hau proposatu izana eta agian ez izan gustukoena, baina argumentua ona da edo. Eta orduan erabakitzen da aurrera ematea. Eta aurrengoan ez dait bat ere gustatzen, baina agian hori programarekin harreman ona izan aldu eta orduan bueno. Igual gaian super ondo enkajatzen du, baina niri pertsonalki ez gustatzen, baina bueno, oso ondo enkajatzen baldin badu, aurrera. Bai, ez dakitzuek sentsazioa daukazuen, baina nik kanpotik niri iruditzen zaite askotan eztabaidak ere oso politak direla, eta ez dakitzuen esperientzia izan den, baina igual hasieran gehiago gertatzen zen, ez? Ez da gustatu. Eta beti da zergatik. Ez? Eta hasieran zen, ez dakit, baina ez da gustatu. Claro, azkenan eztabaida bat denez eta erabaki bat hartu behar denez, badago ere hor argumentatze ez dakitzuen ikasketa izan den, baina kanpotik bai ikusten detela gaitasuna daukazuela defendatzeko zergatik bai, zergatik ez, eta ez bakarrik ez daielako gustatzen, ez? Eta goratzen joan den urtean azken pelikula izan zela Maria Antonieta. Gaia zan denbora. Eta pelikula eztabaida handia sortu zuena izan zen Sofia Coppolaren Maria Antonieta. Eta Maiderrek bota zuen speech bat defendatuz zergatik jarri bertzen Maria Antonieta. Goratzen zean nola zen. Eske zen argumentu bat un poco nire buruan zegona eta ni igual, egunak egon nintzen pentsatu, porque gustatu zitzaidan eta ni nahi nuen azkeneko filma izatea, eta esan nuen, eske enkajatu behar da ziklonetan. Eta bilatu nuen argumentua, eta benetan, iretzen nintzen hona, eserietan ni, hau, eta jendea, bale. Egon ziren como bidedo iru, baino besteak, Pablo Kadidez ez daukan ikusita. Zan zuen, eske mi asko mentzado. Bai, total. Ikusi gabe mi asko mentzado. Batzutan da bizkat horrela, baino. Izan zen impresionante hori. Filma erabakita dugu, eta aurkezpena egin aurretik hori egiten dugu bilaketa bat, agian filmaren historia edo nondik norakoa zein dan, eta hori baitere bakoitzaren aldetik bilatzea eta ezagutzea film horren backgrounda oso polita dela, uste dut. Eta baita ere aurkeztea, porque hori ikusten, zeo zer sentiarazten nau film honek, eta hori isladatzea sala honetan oso polita da. Eta hori eskaintzea esperientzia. Gero gaina dozko batzakitke batzuk igual lotxatu egok diela edo kostatzen zaiola gehiago jende horrean mikrofonoekin presentatzea peli bat, eta uste toi ariketa polita dela, inorrola ez dakit behartu gabe ola pistola batekin buruan, simplemente jende aurrean jartzeko lehenengo aldi baten eta saiakera batzuk iteko. Eta gero, gainea, ez dakit, normalean presentatzen dute proposatuen pelikula proposatuen pertsona eta beste norbait edo, eta
hori polita bai izatea, ze ilusioa iteizu olako pelikula bat jende orkestea, nire kasun, 2 pelikula orkestu nituen, eta biak nire favoritonetakoak, diala Laen eta Seven Women, Seven Sins, eta kasu horretan, bai, neola pizkatu urduri, eta gain jarri zitzaion, como pelikula hau nik proposatutako de repente eta bakaleran proiektatzen ari da. Bai. Osa, egiten dugu, binak aurkezten dugu filmak, baina bidez nigo gogoratzen ez lehenengo, orain dela 3 urte, lehenengo filman, genula lauren artean, porque ginean pizkat, osa, gendun dana, como, ez dakigu nola izango den, ez dakigu zenbat jende etorriko dan, eta, bueno, pues hori, atel ginen Arrietani, eta beste bi. Eta egiten dugu Euskara eta Gaztelera, osa, kombinatzen. Eta hori, egiten dugu, Arrietek esaten da bilaketa bat, pues igual zuzendariari buruz informazio pizkat bilatu, zergatik zikloan saltu den filma, eta hori, eta gero sarrera txiki bat, programa saltzen, zeintzu garen asaltzen, eta orain ja bai oso ondo maldutu garela, eta Pablok esan duenak azkenean da, osa, nahi duenak, proposatu duenak, eta ilusoarekin egiten duela, eta binaka oso ondo funtzionatzen du. A ber, nik uste pizkat anitza izan dela. Hor bai nabaritzen da... Gustora gero. Gu gustora. Hor bai nabaritzen da, zein da igual mainstreamagoa edo, bueno, ez baina igual famatuena eta, adiez, porque lehenengo filmetan etortzen da pilo bat jende, eta izaten dira normalean famatuenak direnak. Azkeneko filman etorri zen pilo bat jende baita, izan zela The Rocky Horror Picture Show, eta etorri zen pilo bat jende, eta nabaritzen da, pues, jendeak gustuko den pelikula bat dela. Eta gero, a ber, denetarik, eske batzutan igual egon da pixkat, pues bueno, igual esain beste jende, pues igual lehenengo filma bezala, baina izan da, pues egun-eguna, ostegun bat delako, igual jendea ez dagoekin, igual etortzen dira bapatean zin eskolako pilo bat jende, edo gure lagunak, edo betiko jendeak igual direla duagoak, eta, baina, bueno, gu oso gustora, osan, beti etortzen da jendea, eta hori da helburua, eta beti etortzen dira gazteak, hori da helburua baita. Hor dagoen beste gazteak erakartzeko, ez dakita itzakia edo trukoa edo ere da, EHUk jartzen dituela 50 gonbidapen ikasleentzako, osea ikasleek eskatu dezakete gonbidapen bat eta doainek datoz zinera, ez? Izango nuke horrek ere laguntzen duela jendea animatzera. Ez dakit gonbidapenik egongo ez balira, hain erantzun ona egongo litzateken ala ez. Nik hori beti, bueno, badakit nolabait ere erantzun positiboa erresten duen zerbait dela EHUren gonbidapenen eskaintza. Baina kontutan hartuta momentu honetan proiektua horrela dela, nik esango nuke proiektu arrakastatsua dela. Hori da nire sentsazioa. Ez, Arrietani ja 4. mailan gaude, eta gero ja gure herrira goaz. Baina, lehenengo urtean hasi nintzen, pues un poco, bueno, pues, hau dago unian, hau esan didate, programa berri hau, venga, pues saiatuko naiz, eta geratu naiz, pues, taldeagatik, lurrengatik, eta oso gustora egon nitelako, baino, eta nik uste orokorra izan dela, zerbait orokorra. Osa, jendea etortzen da igual, venga, pues, saiatuko naiz, zerbait egiteko urtean zehar, baino gero ia danak geratu gera. Baino bai, bueno, pues, ni adibidez, nire kasuan, ja horrengo artean ez naiz egongo. Baino etorriko naiz hemen ikustera. Bai. Bisitak egitera. Osea, ne kasuan bai, ez dakit ja urte honetan kreituk ez ditut behar ja ezertako, baino etortzen naiz bai ja lagun talde polita sortu delako, eta azkenen ustet hoi dala pixkat helburua honena bai, ze kontuan hartuta haibidez bileraz daun egunen bai, geratze gehala, eta gura arten planak iteiteula, eta repente taldetik norbait proposatzo beste zerbait itea edo, eta gero beti ez dakit bilera ofiziala ondoren gero geratze gehala zerbait hartzea beti, ez dakit, osea, proiektu bat da, baino bai, lagun talde polita sortu dela, eta uste toi dela eramaten gauzaik politena, uste. Berdina. Egia esan, ez que esperientzia oso baliagarria izan zaidala uste dut. Bai alde kulturalaren arlotik, porque asko ikasi dut, eta hori, zinearen munduan sartzeko aukera izan dut ere, porque lehen ez daten genuna, osea, deskubritu ditut, film edo zuzendari asko agian nire kabuz ez nituela ikusiko, eta hori oso, no sé, gustukoa dut. Eta gainera, hori talde polita sortu dugula,
binkuloak egiteko aukera izan dut ere, polita da, eta hori esaten nuena. Komunitatearen sentimendu hori garatzeko baliagarria izan. Zaigulan ikuste danan. Así que, oso ondo.